argazki bat dauka Julianek eskuetan, osaba hiloak, azaltzen dira hor, noizkoa da hori? Nire ustez, 76koa izango da, Hortxe, nik hor, guaintik soldao egongo nintzen, zenboteko majoa, No, etzen da, gure bainen kazte ginen. Baina Julian, nahi batzen du, nahi niomoteko sola zela. Ondo. Hamar urteko aldea daukazu ez da? Amaika urtekoa. Bueno, orduko kontuak, aurretikoak eta gaur egungoak ere laizter aipatuko ditugu, baina zer dituzue barrualdera bagoaz hemen ez dago giro? Bai. Nik esango nuke, Julian Retegi, alde batetik, kasualidadez izan zela pelotaria nolabait izateko, baina batez ere kasualitate hori zuei esker gertatu zela. Honek ez zukusten federazio naparroan, afizionutan, ez zioela partido jatzen, eta ointzen desanimatu, eta asetzen lanen asetzen, eta ondoaren jontzen Frantzida mendira. Motosiarrak eta bizi gorra, eta guk matineketan elkarregen etzeik egin, bete pilotari eta botillero elkarregen bete, eta Julian asuntua, pasatzen ginen, Julian pilotan ikiko bide badek eta zebatin berrein egitu hola seginen. Eta odun egin nuen, sola eskea, voluntario ametiko bidea ikia, ondo izan, teite general bat egin nuen igordun, eta xantzen bat, egin ez da, pilote gaina bat zela, lega deportistan asuntuen, deportista launtzuko bidea bat zela, sin permiso que todos se matiko eta hori voluntario ametiko ez zela egin problema. Ez zen gustatu, voluntario joateko esan da. Soldadu voluntario... bueno, orduan beharra. Gaztetan eta afizionatu mailan oso gutxi ibilitakoa da. Hau ez da, saildutako pelotaria? Oso partidu gutxi jokatu zen dituen, Julian? Zuriz jantzita. Zuriz jantzita, bai, zuriz jantzita, kontoia. Uste dut, lehenengo aldiz, labritera edo ez da egin nun baitera, joan zenean, praka txuririk ere zuela. Behosaba nagen, Julito nagen. Eta? Ematen zuen paiasoa, espanta pajaros egon esaten dutena. Txatxue. Hemen lotu estu eta txar bat eta... Orduan zenbat kilo izango zituen? Une kilo? 50 marrun batu, 55 bat kilo. Zarautzen debutatzen honek, segundan. Zosan duzuna, jenduzik alden zuen, pilotaria hor nonde gate da, ez dion jorrik izautzen, eta zosan duzuna, ez pizun zuen jogatu, afizionutan nioan ez zuen jogatu, eta jende harri jota, online pilote politien nonde gate da. Itzein dezagun orain profesional mailan elkarren kontra jokatutako partiduak, 2 aldiz behintzat bai. Baina mundu guztiak gogoratzen du, Julianek batean utzi zintuela. Eta aurreko urtean superari irabazi zeniola, hori ia inork ez du gogoratzen. Amaiketa bat irabazten hau bet nire, aurreko urtean, eta nik utzien nuen hau, 13-14 bera esaten du, 16 edo. Netzat bitantoki bat ez ikun gehiago. 16. Netzako 13. Hori elitekena da. Jende ez dago Egindako baino gehiago. Behatzi eta bi irabazten. Bai, esaten du urdun pixkoat utzien zizula. Honen utzi... Nek unpe botzen zuen. Martin Zopak ez honen utzi aixastoko zu. Esan nion, utzeko izotu, bai, horrek utzton hartu gozu eixe. Zozinen botellero honena. Zozinen botellero honena. Normala da, oitirita bat gehioak ordatzea, zegatik, partio espeta normala. Da un accidente alzando da hori. Es que ez da posible pilota batek más o menos kategori beren baten ustean normalmente, da un accidente. Ni naun frontonen urdunan, partio hartan naun fuera de frontona. Ta juezak buena mantzen, bantzun, señala regala kusizan zula, ez? Gaino manetzu mana. Ala intzun, buena mantzun. Zen kustu ditun txapan, kustu bazterrene, ona, ta bazterrene kustu ona. Ta hau reklamazio, bueno, beso gotota nola aserre. Zer santziten. Eskerrak 14 batekoa zan eta osaba zinen. Publiko zesa. Arrazo, minio orduan, anda, minio txisto sin vergüenza, pero este mocoso de onda venido, hango bronca, Zu, Juanigazio, zeure bizitzako dirusturik handien hartu zenuen egun hortan. Bai, nire demon ez dolgo disfruten segunen amanei. Netzatzen hori, sato nitzen lurpen sato nitzen, nion hartan. Como deporte, deportea zara. Eta netzatzen nitzen undituta. Uste dut, negar malkoi eutxi ezin da luzoran egon zinela. Bai. Igual, hor de date o... Demo luze ondo nitzen. Gaina ezin gelitu, gelitu nitzen, amarratu gelitu nitzen. Nada gelitu, lurpen gelitu nitzen momentu hartan, ne zein dut, ne karrera bostun bezala xe.
kulpen ere da. Nean nahi hori zen Nek gaizki. pixko nahi erizan duen usteko tanto atzu bino, aukere genuen harrapatzen. Ba, ez garritzen. Botazion pilotat, arrorra honek, eta Ara? horrek Tomas Fosa bota intzun, da esan zen, oain usten nauk, oain. Azkeneko sagiti hon zen. Francisco, mira. 21-1, baino dero, 21-1. Bai. Eta, saltzen, sake motzen egin dizut, eta nion kontestatu garo, atzeko den jola zen. Eta, nahi esatu, oain ne sake motzen berdegela, sakatzen nahi du lekura, sake motzen nintzun, minio sake bat, ez da palatzen. Eta, nahi zen muitu, baregin motzen bezula, esan bizen. Da, ne 8 medio antxe esperon propio. Ba, sakatzen nahi du lekura, Partidu hori, 21 bateko bukatuta gero, elkarrekin afaldu, Baskaldu, eta Bergaran. iluntzean edo gauean, bingora. Zergatik? Ahazteko. Azteko. Bingoa itxe arte ganaitxo. Eta baiazture. Gaina zeitu Da, frontoia baina suerte hobea izan zuen. Han uno ez, uno tras otro. Bingoa inta denak egin utzen, eta denak gastatu egin zen. Denak gastatu artean txindu Metidos uno baino gara, denak gastatu eta partidu guztio gastatu arte. Partidu guardu dirue, han gastatu arte. Martin, bien botillero izan zara, Zer desberdinek. bai, zeu izango diguzu? Bakoitzari zer esaten zenion edo... Esan gauza asko, iten itioten baino, egin gutxe. Hortan egearri izketan, sildu gabetutzen da. Ez oaingoak bezala. Oaingoak nasten dute pilotari. Netzako pilotari erotuta, eta behar doan dego, ez dute kasu egin behar, ez da ezer. Joder, batzak behar zein behar, esaiok, hau intzak, fallo itzaukik, jotzaio gorra zer bat baino. Atzete zeitota, kantxa sartuta, eta oain egiten, eta... Pilota aukeratzea eta tira. Burua hundituta, eta behar do. Osabaren gandik zer ikasi zenuen zuk. Pues esango nuke mala hostia. Honetik simulatu jentzun. Hori berezko daukazu, hori ez Berezko, bai. ikasi beharrik izan. Ino gaina inien lan du, demostratzeko jende bizten gaina. Honek mala hostia ino pino gehiago. Lo que pasa que plazan gizona joan. Mala hostia, bera bezalakoa, ez? Beste zerbait ikasi. Gero, irabaztailea porrakatue. Baina porrakatue ez, naiz galdu, beti prest. Ino gauza batu, Julian, genio bizi izatea, beste gauza batu dominatzen jakitea, Dominatzen jakin berdek, Ni desagoa zetzen itzenan, tope, eta gaina itzen duenik doble jokatzen. Osea, nik ore kendu, eta nien itzerretegi segundizeko sekule. Julianek izan dituen doaietatik zein edo zeintzuk azpimarratuko zenituzkezuk. Kolgozio ona, prontonen, eta hori ez da ikasiten, hori ez da berezkoa, Pilote hone, oso seguro zen, asko luzatzen zu pilota boten zuen, bera nahi zurekura, nahi zoko nahiz bazterrea, eta horite, kondizio batzuk, bez ehoz isunak. Hori zaten dute, patto beste, atetzen denak, behin beste holgo pilotarik. Bion artean zein izan da honena? Hora, titulo astemaga, hau gobena. 11 titulutan esei. Eta jo guztiak. Oso diferentik izan dute. Konparaziotan, hori esan berdo, ez da gaizk esateo, bakotxe bera pilotari, hori esan berduke, kurso daunak. Esan dezala botileroa? Botileroak esan dezala. hori da, horren sanak... Hoin kompromisoan jarri behar zaitut, Martin. Claro. Zu biekin ibili zara? Zein izan da hobea pelotari moduan? Bueno, oso diferentik izan dute biek. Horrek behak in da behak galdu asko egiten zuen. Hau joten da berrez ez galtzea. Gaizk esatea da, naune esatea, esan berdut, sentitzen dutena. Ne demo hobenen, arbatoa no, ez zait iruditzen, hobenenen momentu hobenen, Oita lagoz, sei urten, orduan non hobenen. Ez zait iruditzen, ere hauzko zenek. Ez que honen jokoaten ere oso diferente zen. Hau zen, más de peloteo, nire zen, más revolucionario. O sea, más poder. Orduan bai, baina honen garairako ja, zurea esan irautzailea nola baita esateko. Ja nazartu, ja utzi nik aldun, irabazten zen jane, ne fuerte, mano, besain ez. Hone, mano, bolea, harrek hausten zuen. Eta honen fuertean Zortzetek igual ematen zion da. Hore galdu nun ja. Hore galtzegen, enitzen jan behar demazalakoa. Barkatza bilon ez zen zintzen hobena. Diferente zela bai, hoi bainakin. Ez que, Bueno, ez zeate, hoi ja zartu zen, zoa hona zinaunenin. Ja konparazioa zaila da. Gaina, Martin, gaina... Biek sasoieko benin,
Basu harrapatu gana. Horri hilego zineten. Zok arro jotzen zinun, da horre boleakin sartuko zizun. Pedro Marik indu galdera ona da, baina zaila kontestazio ona maien, zengatik zaila bita, Zeuk esan duzuna, epoka diferente. tituloak hor daude, Hor daude, horri begiratu beharko hori zaio. da, eta horta, Julian da. Baina honek eskua txarra, behitik txarra hotzien, hemen, eskuinekin, eta negorre atakatuko asko atakatuko. Nio espinin utzi gorre botze honen. Ah! Espinin utziko.